Para el mundo que me dago vuelta Patrizianeko bosgarren saioarekin ez bana iltzarto urbuñaz eta, askotik ez dudala bideotxo bat igotzen nabil pizka bat liatuta, azterketa garaiak eta, ere nabil golfeko analizia egiten eta orduan ez nago oso guzti akumulatu egiten zaiten nabil hori plof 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 plof. Beraz, gaur egingo dut hau, gaur errenderizatu eta ez bada karga guean, ez dakit aloko sortutan alduko nahi zen. Bihar igoko dut, holan sozio izango duzu ikusteko pixkat. Bestela, igual armatiro pum egiten didazu, eta bez ez da hori. Ordun, lista de contratos de reparación de mejora barco. Hau hobetu behar da dekogu armak eta bar jartzeko. Orduan, klaro, herramientak erosi beharko ditugu, baina este guztia badugu. Ez? Zei, brea pixkat gehiago beharko genuke. Produzitu egiten dugula. Eraz, lasaitasunez, pixkat negatibo gaude, baina, hau, ja... ja salduta... hori, dirua ja irabazkinak ditugu hor. Herramientak batzuk erosi eta hemendik alde bat gehiago eta Malmora joan igual. Saio honetan saiatuko gara ja tailertxo bat egiten. Ez dakit nola izango dugun tailerra egiteko, bale? Baina, saiatuko gara tailertxo bat egiten alde batetik eta bestetik igual aberatzen etxetxo bat, badela pizka bat garaia ja aberatzen etxea izateaz. Hemen armak ez ditugu, ez da? Hemen egosiko ditugu ez armak ditugun. Ez ditugu, erosi bar ditugu. Eta, bestalde batetik lortu genuen kapitaina ez badut txarto goratzen honetan. Hau lotuko dugu nauarekin eta igual nauarekin, holan izango dugu joango dena Londresera naua eta goleta kapitainarekin eta gero bestalde batetik izango ditugu karabela bat egiten izango larruen ruta deitzen dio dana neu eta beste bat igual koloniara joaten artilla ekartzeko eta non pizka bat materia garestietan edo pizkat oinarrituko gara dirua irabazteko. Eta hori hor nabil pizka bat liatuta eta legatik, hau egiten dut eta igotzen dut pespada gaur gauean bihar eta holan zuek zer deko zu, ea zelan goazen ikustut hori izango dara gorko elmuga egitea 6 de agosto. Vale. Egitea, hori, tailerra lortzen dugun gorko saioan, tailertxoa egiten, honek ez dakar ezer. Vale, herramientak erosi eta joan zaitez larruen erruta egitera. Hortik, aldegin, hemendik, oraitze bertan. Eta horrein beste altzen da, Wellington. Kapitain bat izan zen Wellington kapitain. Ez badut bana iltzarto, batzutan memoria bertan bere egiten nau eta kriston faiak ditut. Baina ez bana iltzarto Wellington izan zen general bat, kapitain bat, horrelako zeo zer. Ez neure burdua ez badabil txarto, claro. Horria zaila dela. Vale, egurra eta claro, atzen ditu itxasontxarenak eta horrelatik esaten digu 0. Baina ez, guk ez dugu nahi itxasontxaren herramientak hartzea. Usteko 8.000 zazpireu. Ahora heldu zaigu faktura. Certificación oficial. Bueno.
Gaina moa saldu dezakegu, ez dugu behar, ladriluak be, ez dugu behar momentuz, eta lan pizkat negatibo hori kenduko dugu, eta egur pizko bat ere salduko dugu, eta beratuko dugu notifikazioa hau ez da ezer. Momentuz, helduko gara egun baten izango garenak Liga Hanseatikako nagusiak eta orduan bai garrantzitsuak izango gara. Burdina erosiko dugu. Burdina gehien bat Londresen erosi. Londresen ekarri arraina eta erramentak. Eta gero hemen, ikusten duzuenez, Burdina nahiko merke dabil eta hori da hemen produzitu egiten delako Burdina, Londresen. Nahi pizka bat ere hautsarekin kaskata, igual nabaritu egiten didazue. Hemen igual ez dugu zer gehiago erosiko. Eta orain, doministikune. Hai ama, barkatu. Zua! Ai, amatxo maitia. Nabil ere, azken aldi honetan, estarriarekin pizka bat lehertuta. Kapitaina zer. Hala, soldata gehiago. Po bale. Eta horretik ez dugu jarri flotarik, sabes? Osea, eta ja soldata gehiago eskatzen. Bueno. Men. Ez dugu asko, hauetako asko erosiko. Abi adibidez, Burdina ez. Zer erosi aldezak egun hemen pizka bat urrengokoan saldu alizateko. Izasko ez pentsa, Ez pentsa dagoenik oran utxiko dugu eta oran bestean ez badut sartu gogoratzen Burdina hemen ere ladoga zegoen Burdina erosteko justen Burdina nahiko merke erosi alzan. Bueno, ez dekogu, rebalera joatea, ea hor zeozer celebración. Tengo un poder de un fan favorito de una semana, mi hija de... rechazar. Ez dut nahi horlako arazorik nahi, piskat pasatu nahi dut horretaz. Hemen hau saldu eta hemen bai, hemen aurroziko dugu, nahiko merke. Pena da diru asko ez dugu gula, baina itxasontxago bez ez dauka kapasitate askorik, beraz bez ez nau larritzen. Koletak armekin ez dute asko merezi, horrein aprobetsatuko dugu hobetzeko hau hobetuko dugu eta horrein dekogun diruarekin erramentak erosi eta adibidez malmolar boj eta lubek egingo dugu horre bueltatxo batea zer lortzen dugun. Ez gaude ez guazpen nahi bat ere txarto goztu da zeion da piku irabazten diruz etxen artean ez dago bat ere txarto. Arraro izaten da ondo izatea etxak, baina errepideak eta lakoak egitea daukan gauza. Ez talde batetik beratuko dut momentutxo baten eta jarra zenbat 10.000 10.000 más 8.000. Baina, claro, adreiluak akumulatuz diru nahiko dirutza aurreztuko dugu. Beraz hori momentuz ezer kaleak egin ditzakegu. No tienes dinero suficiente. Cago en la puta. Kachis? Bueno, ez da oso garestea bez kalea egitea. Putsuak, la dotación de pozos ya es óptima, ondo hau egin genuen azkenengo saioan ez bazarete kolgatzen baduzu esan da. Azkenengo saioan putsuak hobetu genuen eta kaleak bizka bat ere. Alanda ere, hemen ikusten duzu kale gehiago jarri behar direla oraindik. Baina putsuena ondo dator pizka bat fama irabazteko ez. Herrian pizka bat fama hori izateko. Hau, hemen saldu. Primeran, hemen aragi pizka bat erosi. Eta... ez dakit zer gehiago, gatsa zen... ze presiotan da. Ez dago oso garesti, frogatuko dugu pizka bat eta... epa. Gela aurrerago ikusiko dugu nora...
Gero ikusiko dugu nola hasiko garen eraikitzen herri ezberdinetan zera eta ondo. Nola herri ezberdinetan hasiko garen eraikitzen puestu ezberdinak salerosketak egiteko, osea, guk han eraiki ahal izateko hau ja nahiko merke da. Gukan, ba hori, esango dut, kontxo. Eraiki ahal izateko, ba, produzio eraikinak eta hola, eraz ikusiko duzu nola pizkanaka hobetuz joango gara eta ikusiko duzu, nik behin bakarrik lortut izatea jazatikako nagusia eta benetan flipatzeko azala, osea, itxasontxiak euneko laro eta marra zeudenean konpondu egin behar zenituen eta olakoak, osea, flipatuko zenukete, osea, bi edo hiru herri eraikin dituen eta guzti, ez pentsa txantza bat zenik, osea, kostago egiten dago, benetan kostago egiten dauela lortzea izatea, joango gara armak erosten, pitinka, eta etzutzen zaigu hau, herramentak erosi, primera, eta joan zaitez, ez gara joango onarte, ona hemen geratuko gara hemen herramentak saldu, burdina eta larrua erosi, ekondo etorreko zaigula, Wellington, itxasontzi, hau ja, azten da pizka bat, kaskata egotera, gutxi barru, tokatu egingo zaio konponketaren bat egitea. Hor, primera, eta zu Londresera joan, eta zuen baimenarekin urtrago bat hartuko du bestera, Starria lertuko zait. Ai, banago. A ber, hostia, hau bigarren pisura aldu da, ja. Ai, amatzu maitia. 500, 600... Ia, 700, Epa. Beratzen... Etxetxo batzen bat kostatzen dago egit... Ama, 7.000! Ai, bala, hostia... Claro, baina eske... Berrogetaman ladrilu behar ditugu. Guna nada egurra pixka bat saldu, ez dugula behar. Eta kainamoa be saldu, oraintxe bertan ez dugula behar. Eta abe, momentuz ez dago oso beharrezkoa den gauza bat. Eta hasiko gala ladriluak batuz beneke eraso egiten dau. Bale, hau badago prest ja armak jasotzeko. Beitu, zera, hauetako bat kainoiekin, osea, hauek ditugunean, flipatuko duzue kainoiekin, benetan. Osea, dira, kriston armak, kriston honak, eta, osea, galeoi bat, horrekin izan daiteke, joder, ze penez izatea, beitu. Osea, bosteunera erostea, osea, pena ematen nau ezin itxasontxi horrekin karabela bat jarriko diogu bai edo bai, bestela hor kriston erraikurtsoa galduko ditugu eta nik uste ondo etorriko zaigula dirutza hori. Ondo benetan, gabilondo. Vale, a ber, uste dut ja adriluzko ez du nahi oraintxe bertan gastatu, diru arrestu aldugulako. Hor dago koska. Nik uste, oza, hor diru arrestu aldugura uste dut, bale? Eta beraz, beste prestamo bat eskainiko dut. Hementxe, adibidez, hau, gehiengoa dela. Diru aurrestu aldugulako orainik, eta alik eta diru gehiago aurrestu hobeto nire ustez. Hau hemen saldu.
eta hau erosi. Dagoena da, diruz, betu bat gehiago gororako ematen gaitu. Primera, eta orain lubekera. Pitinka, pitinka. Esperot bestearekin ez guguratzea. A ber, zer dekogu soberan egiteko etxetxoa. Egurra dekogu soberan. Beraz, egurra salduko dugu. Gainera egurra agin produzitu egiten da, beraz. Brea ere soberan dekogu. Eta kainua be soberan dekogu. Eta orain, hau saldu, eta hau saldu, eta erramentak erosi. Eta ez dekogunez asko, malmora joan. Vale. Zeu. Hau erosi, saldu, hobeto esan da, erosi ez, saldu. Erramentak erosi, eta... hemendik ibili, egia esan da, ez dugu askoz gehiago behar. Hau salduko dugu, eta, hemen saldu, hemen aragitxo hau erosi, arteia ez dago zomerki, baina gatsa erosiko dugu alborgen saltzeko. Alborge aragia egiteko behar da esbano hiltzarto gatsa eta egurra, beraz alborge zuenez gatsa produzitzen, gatsa ekartzea saltzeko diru irabazteko era on bat da alde batetik, eta bestetik aragiaren prezioa murriztu egiten dau, beraz egokia edo ondo etortzen zaigu gatsa ekartzea saltzeko. Erosiko dut, ez dago oso ziur irabaziko dugun, eta sorregatik bakarrik bat erosiko dut, baina nik uste ondo aterako zaigula. Pilo bat denbora behar dut hau produzitzeko. Pasada bat da, pasada gutxa, A ber, ez, egon, hau, behitu, ondo etariko zitzaigun negozioa. Hau saldu be, eta hau be. Listo, eta lan positibo gaude. Hau saldu, eta hau saldu. Hau erosi eta Londresera. Joango gera. Gare gara girekera, bat biru lau pozazpi. Galdetu aizeari, plazan gau ez daki. Vale, hau helduko zaigu. Eta man erraminta. Bastidatu gaitu norbaitek hemen, Kagoen la ospera. Bueno, urrengokoan salduko ditugu rebalen, adibidez. Klebalera joan. Eta... me kaguen. Katxiz, bueno, hor... ezin dugu zer erosi. Me cago en la mar. Eko merke zegoen gainera, me cago en la mar. Hor. Eta zazpireunera, horren hor merke dabil. Artilla be, ardauziko dugu bat. Edo bi, adibidez. Eta honekin, hau nahiko... ostia, ondo dator, itxasontzi hori. Londresekoa. Bueno, hemen aterako dugun dirutza. Hor, primeran, joder, ia 20.000 atera dugu, mamma mia. Hemen hau ere dosi. Telak igual, tela batzuk. Eta... ezakiz oso gehiago erosi aldezak. Aragi pizka bat. Adibidez. Eta trena hasi da nire atxeko partetik pasatzen. Hori igual entzun duzue tenaren bozin. Eta ez dakiz zenbat daraman, benetan. Ezken nahi dut egia esan da, egin nahi ditut etxak. Ostegun, 640, pizkat jeitzi gara nik uste. Eta ahotsaia pizkat joaten hasi zait, berriz ere. Hau saldu, ez dugula behar. Eta orain begiratuko dugu zenbat kostatzen zaigun adibidez, etxetxo bat egiten. Ikusten, ja 14.000 jeitzi da. Eta segurazki hau ere
Amalau milara, amalau mila zeion. Igual pizkat gehiago horreztuko du eta egingo dugun lehenengoa izango da hau. Patrono! Primeran, ja goaz pizkanaka eskalak igotzen. Patronoa bilakatu gara. Hori ja pizkanaka rangu polita da. Patronoa. Lango... Opa! Madre mia! Zelako kagada indudan horatxe bertan. Erramentak erosi. Ozaitez rostokera adibidez. Eta... 12.000... Zeman guaz... Adreiluz, pixkat gehiago falta zaigu Adreiluz. Ez dugu ja... asko... jeitsiko presioa, baina... Aurreztu aldugun dena beti ondo dator. Beti. Beti. Hau saldu. Hor fastiatu gaituzte. Bat salduko dugu, eta erosiko ditu hemen erramentak. Eta... hor. Primera. Eta ia, ba gaude prestazteko tailerra egiten. Tailerra bine eginda burdina hemen utzi beharko dugu. Osa gure... zango dut, gure... ai ama. Hobeto lan. Gure almazenean utzi beharko dugu burdina, hori, errementak produzitu alizateko. Bile gehiago 15.000, hor dabil. Hau saldu. Hau erosi pizka bat eta joan zaitez lado gara, adibidez. Malmoratu zaigu itxasontzia. Hau saldu, hemen dirutza aterako dugu. Gainera ez dugula guztiak salduko. Katz pizka bat erosi eta... ba hor gutxi gora bera. Dirutza dekogu, espentsa, horrentxe bertan diru kantitate polita dekogu. Hau hemen egingo dugu. Eta ja, burdina hasi beharko gara batzen. A ber, hau peskat murreztu behar dugu. Badaukagula iaia faktura, bale. Badaukagula iaia deukogun behar dugun guztia. Ostia! 30.000, 30.000. Iguala letxa, hau dirua ematen, hau diru, kristoneko dirua emango dau, Iguala, hosti, espate. Egon. 8.000, hau kontratatu. Horrek, eske hori... pues no. Erratu naiz, mekaguen, en fin. Hau itzuliko dut. Erratu naiz. Zerako era tontoa dirua galtzeko. Ai ama. Iruditu zait, baina zuri da itzuli behar diguten. Eta ez dakit itzuli ala izango duten. Diru kantitate desente hori. Osea, hori igual beste... beste itxasontzi... bueno, ez da gugu ateratzen, baina, bueno. Igual beste itxasontzi bat irabazten dugu. Ikusiko da. Zer gertatzen den hor. Konprobatuko dugu arma gehiago ditugun. Eta nik uste nahikotxo luzatu dudala saio hau. Gogoak nituen. Gran balista. Gogoak nituen grabatzeko benetan. Nik uste dut ordurdi dara mara hemen grabatzen bideoa. Eta bueno, nik uste ja honekin gutxi gora bera gorko saioa bertan utzi dezakegula. Nahiko luzetxoa, nahiko polita, ja indu... zera jarri dugu egiten tailerra. Burdina ja hasiko gara hona ekartzen, gutxi barru urrengo saioan igual Adreiluzko etxa egin beharko dagu. Ikusiko da, aldugu, ez dugu. Epa. Zergatik ez dauka ezer? What? Ezer gabe bidali dut. Mano mio. Ala, ba orantze bertan, total.
Lapurdina ondo entortuko zaigu hemendik gutxira. Cago en la leche, zer gertatu zait hor. Laurenda eta basei, beitu, 686. Orda pizkanaka. Bueno, bera salduko dugu. Kainamo salduko dugu, eta listo. Egur pizka bat bez, dugula oraintxe bertan ez dugu egur asko behar. Hor. Zuk saldu hau. Erosi hau. Erosiko dugu pare bat be. Tela batzuk. Eta bueltan. Eta nik uste, jada... Pirata! Cago en la leche. Tasca. Pirata. Goaz hipoitzen, itxasontzi hori. Hor, Bera be, dago, bueno, guko gaude. Guk hiru ditugu berak bi. Gaude, berdira bazten, esango nuke. Ai, ama! Ez du gara itxasontzea galdu nahi. Gauen? Ai, ama! Ole! Tomori. Pasatu naiz. Me gauen? Cago en la leche, alde egin. Ole. Alde egin. Pero, kanseak babestu behar ditugula. Bai, joaten zaida lau. Vale, ez dakit, ez da saiatuko bez. Arrapatzen itxasontzia, oza... Igual bera saiatuko da, baina neu ez. Berak nahi izango ditu neure... merkantziak argita garbi. Venga, faska, arma tiro, pun! Ole! Gauin? Aizu, koitadu alakoa. Arritzen hau ez dizkigula arma bat bera bez, lehertu. Ui. Ole. Venga, zer? Koitadu alakoa. Se fallo. Txartago dago. Bai, saiatuko da guri... Orain zer? Ies egin nahian? Me cago en la puta. Ea norekin sartzen zaren zu, me cago en la hostia. Beneke pikutara. Me cago en la hostia. Ea norekin sartzen zaren zu. Me cago en la leche, zerako amaiera polita, pirata bat pikutara bidali dugu, zerako amaiera polita. Baina horrek arazo bat dakar, itxasontzi hori konpontzea. Beraz, itxasontzi horrekin ateratzen ditugun errekurtsoak, erabiliko ditugu konpontzeko, eta ja hor utziko dugu ja benetan serio, ja hor utziko dugu gaurko saioa. Baina benetan polita izan dira azkenengo momentuan beneke pirata pikutara bidaltzea.
horrek fama emango gaitu, pirata bat lehertu dugu, zara itxasontzia lehertu dugu. Arrapatu nuen, baina nik uste dut ez dudala tripulazioa oso prestatuta horretarako. Neu be pizka bat oksidatuta nabil eta... Osea, ikusi duzuenez, aberiatxo nahiko desentea jindit, osea, txinan hobeagoa nintzen, baina askoz ere hobeagoa. Baina, bueno, goza da, errekurtzako babestu ditugula. Eta pirata bat pikutara bidali dugula. Beraz, guztia saldu eta hau konpontzen jarriko dugu. Ja, osea, ja, 4500 ez da bat ere garesti konpontza eta ez da denbora asko hartuko. Eta, ba, honekin gaurko saioa amaituko dugu. Espero duzuen gustoko izatea. Gustuko izan baduzue, betikoa badakizu zen behar duzuen, eta besterik gabe, urrengo arte.